Julen, gaurko bigarrengo platera. Bai. Nola izena du gaurko? Ba, egingo duguna da, entrekota tresbiso saltsa batekin. Tresbiso gazta. Bai. Kantabriako gazta urdin. Gazta urdin bada. Ba. Lehen da bizi, programa honetan gazta edukiko dugula. Bueno, momentu batean osagaiak esango dizkizuet. Entrekota, piper gorriak pikillo, lekak, kuiatxoa, azenarioa, txalota, gazta. Bai, tresbiso. Tresbiso. Eta aragi salda. Bueno, hemen ditugu ja preparatuta. Bai. Ingeleseran egiteko ba kuiatxoa, senarioa eta lekak. Beira ze forma dotoria eman dion gure Julenek, ezta? Bai. Bai, bueno. Zuk esan duzu ingeleserara, baina explikatu zer da, nola da? Bueno, ingelesera da ba pasta egiteko modua berdina. Osea, ura jarriko dugu irekiten, gatzarekin eta gero ba irekiten dagoenean lekak eta zenarioa eta kuiatxoak sortuko ditugu. Ja, hemen badak zu gura bakarri dakau, gatzan nahi zainzko, zu gota pixkat. Ondo. Gatzak gautako diogu. Zabat. Bai. Hori da? Ja, irakiten duen. Bai. Da, bueno. Eta bitartean... Bitartean egingo dugu tres biso saltza. Bai. Gatuko dugu gazta. Gazta aukaztu honetan, saltzarako erabiliko dugu, baina, bai, bueno, nahi izan ezko ogixi gortu batean gainean dorrela, goxua gelditzen da, ez? Bai, Kantabria aldean, ba, oso ezaguna da, gazta. Da, bueno, bai, batxutan, ba, ogiarekin ere egiten dute. Bai, zapor aldetik izaten da indartzua, ez da? Horti bai, semara, baina, oso, bueno. Oso indartzu. Oso indartzu, bai. Zatituko dugu. Bai. Oso ondo. Da, bueno. Zaino dugu, amen, harriko dugu hor gazta. Bai, pixka biuntzen. Bai. Hori da. Harriko dugu. Hori da, pixka biuntzen da nian, kasu honetan esan, ba, bueno, zer da? Bai, da, aragi salda bat, bai. Batzutan erabiltze ez igual esnegaina. Esnegaina edo bestelako gauzak, baina, bueno, kasu honetan. Bueno, kasu honetan. Bai, botako dugu gure lako pixka bat. Pixka bat. Horrela. Batzutan ez gainakin ere, ondo, ez? Saltza bihurtu bat horrela. Eta murriztuko dugu. Bai. Ondo, Julen. Bueno, hemen, ura badaukogu irakiten. Da, botako ditugu kuiatxoa eta... Kuiatxoa eta zenarioa. Eta zenarioaren... Forma eman da. Bai, forma eman da. Forma eman da. Vale. Bitartian guztiek esan, beste aukera bat badaukatela gure ikusteko interneten, nahieran, ITB-en. Esan behar da, zuk esan, programa, zukaldaritza programa zalea da, baina inoiz ez zuen ikusi txorien, eh? Ez, egia da, bai. Bai, ordutegia gatikan. Ordutegiarekin, baina, bueno, klasean nabil, gero, ba, hori, den esan duan moduan, ba, rock taldearekin ere nabil, eta ez nago oso, ez, negia esan ez dut ikusten telebista. Bueno. Da, bueno. Baina, bueno, beak beria ikusiko du, baina gaur nola ezin duen ikusi beria, bazartuko da nahieran, EITB-en, txoriene programan, eta ikusiko du beak nahi duen orduan, nahi duen momentuan, lagunen artean, familiakin, eta hori da, ezta? Bai. Eta hortik gana eta tartean beste norbait ere ikusi, eh? Hori, bai, bai. Oso zukaldari hona pasatzen dira, eh? Hmm. Eta tartean gure programan ikusiko du, ikusiko du. Hori da. Gau, igual, amen. Bai, oie, amen ditugu lekak. Ea guztia gartzen ditudan. Bai. Haure saltze egin dago, hemen txen bastertuko edo pixkatian. Abegatea eta, guazen plantxa, eh? Abegatea bai. Zezur eta digan ikustetan dago dela. Bai, horrea bota. Eta orain, plantxera jungo geha. Entrekota egitera, ez? Nola? Entrekota egitera. Entrekota, hori da, plantxa. Ditugu. Ja, barazki guztiak. Barazki guztiak hemen prest. Bai. Vale. Entrekota bat egiteko nahiko, ez da? Bai, batekin, bueno. Hau, bale, hoxe. Ondi jena, tedarrena. Piper gorriak ere, bertan ditugu. Horein hartuko ditugu, bai. Hartu. Bero txoko, bizko bat. Eta bihar dugu baitare olioa eta gatza. Bai, hartu. Bai. Eta orain, leheno bezala, kanpora. Bai.
Aragi goxo hau egitea. Piper gorriakin. Txinarki gaude. Bero-bero dago, plantxa. Gatza bukaera motako duzu aragi egitea. Bai, Roberto. Vale. Bueno, ointxe olio pizkat. Bai. Amen. Txan bertan, olio behakin. Ah, nahiko, bai. Behakin horrela listo. Bai. Nahiko. Damon eta plantxan jarri. Hori da. Tope da, bonita. Vale. Hemen ekarra dituzu piper gorriak pipillo, baina ez zaten duzu konfitatuta dagoela. Bai. Esplikatu nola egiten den, konfitatzen. Ba, bueno, ba, egiten dena da, ba, olioarekin jarri, oso geldo-geldo egiten, eta hori, ba, egosi moduan, baina olioarekin. Olioarekin, bai. Hori da. Eta, bueno, baratxuri pizkat ere jartzen da, zapore emateko, eta jazta, eta listo. Eta listo. Horain berezen ditugu hemen, ba... Berretuko ditugu hemen. Pizka batean, ere. Ba, idurekin nahiko. Idurekin nahiko. Bai. Hala. Artu pizza, bihar danien buelta mateko. Tondo. Orduan, momentu honetan, sukaldaritza munduan. Musikare ondo kontrolatzen duzu. Bai. Eta dantzaria. Ere. Bai? Bai, txikitatik, bai. Txikitatik, eta nola, euskal dantzak eta horrela, bai? Bai, euskal dantzak egiten ditut, bai. Nire herriko taldean, da, bueno. Nola zan zure herrien izena? Ugao, Mirabaiez. Mirabaiez. Bai. Zagira. Eta horrezko bueno. Egiten erabakizun. Bueno, bai, badakite egiten, bai. Dantzatu, dantzak. Bai, hori guztia, bai. Bai. Eta gaur egun jarraitzen duzu taldean baita ere? Bai. A, beira, ze ondo. Rock taldean, dantza taldean, bizikleta ere gustuko duzu. Bai. Guztia, futbola. Ondo. Bilbotarra izan da, futbol zalea, nola? Eta... Atletizalea. Bai. Bale. Jokalari gogokoena? Ez dakit. Bagizu. Gogokoena, ba... Betiani, ba, Julen Guerrero izan da. Osea, ez bakarrik izenagatik, baina... Baina, espera, txiki-txikitatikan. Bai, hori da. Hori da. Gatza botal diozu, entrekotai, okio, kanpoan botako diozu gatza? Sin, gatza, kanpoan. Kanpoan, bale, ba. Zerak izan bale, zala. Aterako dugu hau, ja. Bai. Hori da. Baina, hori. A ber, hau. Eka, adagila egiten danean, dastatu berdu nahi galdetzu behar diozu, ze puntu gustatzen zaion. Claro, hori da, bai. Hori da, puntuan, gutxin da, asko inda. Asko inda. Hori da, bueno. Nahi gutxina. Dik daztatu behar dut eta nahi gutxina. Pues... Orduan zu bezaten duzun puntuan, bai zu, hori da. Seguro gutxina dola, bai ez da? Bai. Oan esango diot, bere puntuan dagoen ez. Osa, nere puntuan, klaro, gutxina. Gatxa falta zaio. Gatxa. No. Ja, ez da. Hori dago hartu, guazen barrura. Vale. Bagoaz, bukatzea platera. Bale. Bueno, nugu baguz. Bai, nik uste bere... Ondo, ez da, tekstura aldetik anonda, igual nahi zanezko, igual pixka lagun dengo dio kutsare batekin? Bai. Ah, bueno. Txalotak nola egin dituzu, hemen daude osoika. Txalotak ere, glaseatuta daude. Glaseatuta, bai, oliotan, ez da? Bai, bueno, ura, azukrea. Ura azukrea. Eta, nola esaten da, gurin pixka batekin. Vale. Da, bueno, hor. Denbora eta... Gurina... Ura... Eta azukrea. Hori da. Suabe. Suabe. Bai. Uru guztia murriztu arte. Bai. Ba... Beratu bitartian, hori mazu... Bai. Hemen bertan? Edo... Hemen zin aurkeztuko dugu. Vale. Bai. Aurkezpen platera hau xin izango da. Bai, ba... Dugu... Zutipini, nesta... Hemen, pare bat. Hor dituzu barazkiak. Olio pixkatekin, ez da? Bai, pixkatekin, bai. Horea. Iru batekin nahiko, ez da? Bai. Bale, hola, azto zobeto. Kolore pixkate eman da, polito galituko zaugu platera.
Gero, pentsa zure gelako guztiak ikusiko zaituztela. Seguro. Zukaldia. Sofía. Hola. Saltza aukeran hor gainetik ez, ezta? Iskina bat. Bueno, gainetik jarriko dugu. Bai. Bai. Hola, xe. Hola, beto, iskinetik. Hori da. Zu pentsatzen zu kriston indarra dakala saltza honek eta hola, xe. Ja. Erditi nahiko. Bai, iskina bat. Jartzea, beto. Da, bueno. Vale. Hor daukagu. Ba, bukatuta ematen duzu. Bai. Vale. Hauxindak gaur egin duen platera, Julenek, bigarrengo platera bezala. Segituan daztatuko dut, eta azkenengo nota berehala. Gure xeparen azken ukitua. Trezbizo gazta, zatitu eta aragi saltzarekin nahaztu. Barazkiak uretan egosi. Txal entrekota plantxan egin. Pikillo pipergorriak plantxan berotu. Tipulatxa oliotan salteatu. Gogoratu zein den Julen, eh? Bea berez, bizkaitarra, bilbotarra. Bueno, izena nola zan herriena. Uau, wow, mira, bai ez. Hori da, leioa ostalaritza eskolatik datorren mutila. Eh? Hemen dibizkatea, goi mailako sukaldaria izateko prest. Momentu honetan, bukatzen, kurtzua. Baina, bueno, platero egin nizkio, gaurko honetan, gain dituko duzu, kurtzua. Habe, itxura oso bolita, eh? Barazkiak eta ze kolore bolita eman dioen, eh? Baterai. Arai puntua, nik esan da bezala gutxin da, eta ondo, puntu ondo hartu diozu. Eta orain, esan dizuet leheno, hau Galiziko ogia dela, beraiek egiten dutela eskolan, eta hau, daztatukoet. Eta izena du, moina gallega. Daztatukoet gehien bat, saltza indartzu hau daztatzeko. Kriston indarra daka, eh? Bai. Saltzaru aukeran, pixkat, janezkeo nahiko. Ja, bai, bai. Eztelea oso indertu da. Oso indertu da, bai. Hori da. Julen, ondo, eh? Baila, ona. Ezkerrik asko. Hola, jarraitu. Bale. Deziatzen dizut, zure aukeratutako profesio honetan, ba, bideo hona egitzea. Eh? Bale, bai. Eta aprobetxatu. Bai. Bale? Bale. Ondo izan, eta beste bat arte. Venga. Agurtu familia, lagunak eta danei. Bai, hori da, bueno. Kaixo ama, hemen nago, da musgo bat, da, bueno, lagunak da guzti. Eta guzti, eta bai. Rokeko taldiai, eta... Rokeko taldea, eta dantza taldea, dantza ere. Dantza taldea, eta guztiai. Bai. Aio, eta beste bat arte.